Kaixo eta ongi etorriak bertze egun bat, ez? Unat magazinera gaur apirilaren 20. Eguna dugu, hortzeguna, eta gaurkoan nola ez bi elkarrizketa izanen ditugu magazinean. Gaurkoan gainera euskara kontu ez arituko gara bi elkarrizketetan, naiz eta afera ezberdinak diren. Lehenengo elkarrizketan, streaming plataformetan euskarak izan behar duen paperaz arituko gara solasean, izan ere gai hori jorratzeko, jardunaldiak antolatu dituzte hemen Iruñean bertan, maiatzaren 4ko egun horretan. Horretarako, honen atzean dauden bi antolatzaileekin, bi entitateekin egonen gara solasean, alde batetik Euskaltzaindiko Sagrario Aleman ezagunarekin, eta bertzetik Iruñako Komunikazio Fundazioko lehendakaria den Kike Díaz de Unzurrunekin egonen gara solasean. Beraz, haiek kontatuko digute zer den antolatu dutena, zein den egitaragua, eta baitere tartetxo bat hartuko dugu hausnartzeko gai honen inguruan, eta pantailek, eta zehazkiago, streamen plataformek nola ari duten eragiten gure hizkuntza kutxun honetan. Bigarren elkarrizketan aipatu bezala ere euskara izanen dugu mintzagai, baino kasu honetan Iruñean, zehazkiago, Nafarroako liburutegian dagoen irakurle taldeaz arituko gara. Ez hori bakarrik, Ateneoak ere bai badu poesia lantzen duen irakurle talde bat, eta zehazki gainera bi hauek koordinatzen ibiltzen da Ines Castilla. Beraz, berarekin izanen dugu hizketalditxo bat, elkarte txiki hauek baduten funtzioaz eta egiten duten lanaz solasteko. Eta nola ez, gonbidea luzatzeko, entzulei eta hemen inguruko edozeini haietara hurbiltzeko. Guzti hori baino lehen, hasiko gara, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1861 urteko apirilaren 21 estatu batuetan, lege batek Ku Klux Klan ezeztatu zuen. 1893 Joan Miró margolari, eskulturgile, grabatzaile eta zeramikalia jaio zen. 1971 apirilaren 20 Manuel Santana tenista bi hilabetez, arrestatu atxilotu zuten oinezko bat harrapatu eta hil zuelako, bere kotxean behar baino abiadura handiagoz zioanean. Eta 1982, Londreseko Wembley estadioan tributoa egin zioten Freddie Mercuryri. Queen taldearen gainontzeko kideek hartu zuten parte eta George Michael, David Bowie, Annie Lennox, Lisa Stanfield, Paul Young, Guns N' Roses, Elton John, Robert Plant, Metallica eta Seal ere izan ziren bertan, bertze batzuen artean. Gaurko lerroburu nagusiak. Irurtzundik eta Arakil Aranetik AP-15 Iruñerako zuzeneko sarbide berriaren proiektua jendaurian jartzeko prozesua hasi da. 1200 ikasle inguruk 1936ko kolpe militarrari heldu diote sartagudan eraildako personen senidekin batera. En Tierra Extraña Diana Navarro, Alejandro Obera eta Berino Piedad protagonistak dire ikuskizuna Gaiarre antzokian eskainiko da ostiral honetan arratsaldeko 8:00. Iruñeko udalak San Pedro Multzoko 9 udal etxe bizitza gehiago eraberritu ditu eta 488.000 € inguru inbertitu ditu. Gaur hasiko da ostegun eta ostiral aisialdi egunak programaren maiatzeko eta ekaineko 24 jardueretarako izen ematea 65 urtetik gorakoentzat Iruñan. Iruñak igandean ospatuko du liburuaren eguna Carlos Irugarrenaren oinezkoendako pasealekuan erosketa guztietan 10%-ko deskontu eskaintzen duten 17 liburu dendetako saltokiekin. Atzo egindako herri batzarrean baztango EH Bildu hauteskundetara begira aurkeztuko duen zerrenda berretsi zuen. Guazen, agenda kulturalarekin. Hortzegunean, herri pagainako auzo lokalean Zaporeaken eskutik hitzaldia, argazki erakusketa eta janari bilketaren antolaketa atxaldeko 7:00. Baita ere, mendian hil, irian hil dokumentala eskainiko dute atxaldeko 7:00 Alegria de Iruña peñaren Jarauta kaleko lokalean. Eta Karpeta urdinak dokumentalaren emanaldia Atarrabiako kulturretxean atxaldeko 7:00.
Hortziralean itzali telefonoak antzerki zikloan, Balbea, antzezlana Hats Teatroaren eskutik, atxaldeko zazpietan, Laban. Eta Oskar, Estanga biltokin izango da momentuko kantak improvisatuz. Etorri eta lagundu, Oskarri kantak sortzen diote. Atxaldeko zazpietardietan Euskaldunon biltokian. Larun batean, Jus Larrotxako zibiboksean amabietatik ordu bata eta erdietara, Piztuta Euskal Kultur begiradak 2023aren baitan, Euskal mitologiako pertsonaiak ezagutzeko lantegia eta ipuin kontalaria izanen dugu. Baita ere, Donibaneko kuadrilen eguna txapelketa, kalejira, bazkari eta musikaz betetako egitarauarekin. Goizeko 10etatik aitzinera. Eta akitzeko J. Martinak eta Merina Gris taldeak kontzertua eskainiko dute Totem aretoan atxaldeko 8etan. J. Martinaren doinu elektronikoek emanen diote forma kontzertuari, baita Merina Gris taldearen pop abestiek. Eta orain, gaurko egunkarien azalen ordua da. Diario de Noticiasen kasuan, zera dugu lerroburu nagusian, bidaiarien garraioko grebak 150 autobus utzi ditu airean kopako finalerako. Sindikatuek maiatzaren 8eko eta 6eko lanuztea proposatu dute. Langileak datorren larun batean batzarrea deituta dute erabaki hori hartzeko. Argazkian berriz hainbat ikasle, andre bat entzuten dabiltza eta izenburuan, memoria historikoa belaunaldi batetik bertzera igarotzen da. 800 ikasle bildu ziren Sartagudako memoriaren parkean. Berri gehiagotan, presio fiskala gorenera iristen da Nafarroan, eta Mikel Zabaltzaren familiak PSOEk ikerketa ez babestea deitoratu du. Diario de Navarran berriz, lerroburu handi batean, Nafarrako etxeen herena, alokairua arautu daitekeen eremuetan dago. Eremu horiek tentsiozkotzat jo daitezke etxe bizitzaren lege berriaren arabera. Argazkian berriz hezkuntzako zenbait profesional eta izenburuan, lanaldi jarraitua, tentsio fokua ikastetxeetan. Berri gehiagotan, Volkswagenen eta hornitzaileen plantillak batera mobilizatzen ari dira. Etorkizuneko planta bat eskatzen dute, auto gehiagorekin eta bateriak miztatzeko fabrikarekin. Gara egunkarian, Repsolek eta Iberdrolak postuak hartu dituzte Energiaren Euskal Erakundearen zuzendaritzan. Energiaren Euskal Erakundeak Lakuak, energiaren sektorean dituen jardueran eta partaidetzan erantzule denak, bere zuzendaritza organo nagusian, zuzendaritza kontseiluan zehazki, sektoreko bi multinazional handien karguak ditu. Argazkian, feministak protestan, eta izenburuan, legearen erreformari planto egin diote feministek. Talde feminista zenbaitek deituta, elkarretaratzeak egin zituzten atzo Bilboko eta Donostiako epaitegien aitzinean. Berriagunkarian, Argazkian Pili Zabala atzo Donostiako Aieten jauregian egin zituzten jardunaldian. Izenburuan, biktimen ongizateaz gogoeta bat. Motivazio politikoko indarkeria jasan duten herritarren osasun mentala jardun dute Donostian berridatzi elkarteak antolatuta. Bertze argazki batean, bardeak, orainaldiko basamortua eta iraganeko sabana jarri dute. Eta azkeneko berri batean, makrozentral eoliko bat eraiki nahi dute Hernani eta Goizu eta artean. Eta akitzeko Euskal Herria Irratia, berri nagusian, udalak ezarritako trabak gaindituta Hortziralean hasiko dira Zanduz-Sanduzelaiko jaiak. Auzoa kultura eta aldarrikapena erdian jarriko dituena izanen da. Alboko berrian Iruñean kale borrokako talde bat osatzea leporatuta atxilotutako 10 lagunetatik 8ren aurkako inputazioa artxibatu dute. Eta azkenik, justizia jauregiko ateak itxi dizkiote Mikel Goiangeruari. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hortzegunean giro lasaia eta lehorra, baina hodeiak ugaritu eginen dira. Goizean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira eta atxaldean bero hodei batzuk geratuko dira. Kostaldean baliteke behe hodeiak sortzea. Temperatura maksimoak jaitsi eginen dira, Kantauri isurialdean baina hala eta guztiz ere 20 graduak haize gaindituko dituzte. Gainerako lekuetan ia ez da aldaketarik izanen. Goizean goiz norabidea aldakorreko haizea aula ibiliko da. Goizean iparrosagaiko haizea finkatuko da eta apur bat indartu eginen da hegoaldean, arratsaldean.
Eta ortziralean eguzkitsu hasiko da eguna eskualde guztietan. Goizean oskarbi egonen da eta eguerditik aitzinera bero hodeiak geratuko dira. Baliteke arratsalde amaieran zaparrada batzuk botatzea eta trumoiak jotzea. Temperatura maksimoek gora eginen dute eta baliteke Kantauri isurialdean 25 graduak gainditzea. Barnealdean hego osagaiko haizea ibiliko da. Kostaldean ekialdeko haizea ibiliko da, baina egun amaieran ipar mendebaldera egin dezake eta zakartu egin daiteke bat batean. Streaming plataformetan euskarak izan beharko lukeen tokiaz hausnartzeko jardunaldi batzuk antolatu dituzte maiatzaren lauean hain zuzen ere, eta hortan ibili dira Euskaltzaindia eta Iruñeko Komunikabideak Fundazioa elkarlanean, eta gaur hementxe izanen ditugu hain zuzen ere, horretaz pixkat gehiago jakiteko eta gogoetatzeko ere streaming plataforma eta euskararen arteko harreman horretaz. Horretarako, erraten genuen moduan, bakoitzeko kide bat, edo buru bat, edo buru erdiaren hemen solasean ekarri dugu. Alde batetik, Sagrario Aleman, Euskaltzaindiko Jagon saileko burua, eta bertzealdetik, Kike Díaz de Ultzurrun, Iruñeko Komunikabideak Fundazioko burua. Baita ere, beraz, Sagrario arratsaldeon. Baita zuri ere. Eta Kike arratsaldeon. Baita zuri ere. Eskerrik asko bioi, hemen egoteagatik. Sagrario, aipatzen genuen, jardunaldi batzuk antolatu dituzuera, bueno, nondik dator edo zer da egin duzuena? Bai, nik uste dut kezka aspaldian sumatzen dela herritarren artean, plataformarik, euskeraz pantailak erderaz ari zaizkigula. Eta beste askotan bezala euskerak bere tokia bilatu behar du arlo desberdinetan. Eta ikusten genuen, arlo honetan oso hankamotz gaudela, eta beraz, horren inguruan hausnartzeko momentua izan zitekela, badiraren euski beste talde batzuk ere, baina ikusten genuen egoki izan zitekela bai Iruñeko Komunikabidea Fundazioak eta bai Euskaltzaindiak ere holako jardunaldiren bat antolatzea. Eta hortara dator, ez da bestaldetik lehenengo aldia Euskaltzaindiak eta Iruñeko Komunikabidea Fundazioak jardunaldi bat elkarrekin antolatzen dutela. Lehen ere joan den urtean ere egin genuen beste jardunaldi bat, ez pantailen inguruan, ez streamingen inguruan, baina bai ahozko tasunaren inguruan edo. Eta orduan joan den urtean egin genuen hori, eta urtean ere berriz elkarrekin egin nahi genuen zerbait, eta ikusten genuen gai hau izan zitekeela oso egokia, lehen esan dudan bezala oso guztien nik uste dut nahian dagola, pantailak ere euskeraz izan ditzakegu izateko, ez? Azken batean sartzen ari da euskera arlo askotan, ez oraindik behar duen indarrekin, baina hemen oso gauza gutxi dugu honetan, pantailan kontuetan. Bai, hasi direla gauzak mugitzen azken aldian, ez dakit azken urtean edo, hor badago pantailak euskeraz, ez? Egin zen pantailaldia ere okerrezpanago. Bueno, kezka nola baitere gizarteratu dela, ez, gai honen inguruan, hori? Bai. Kezka hori nik uste du, azken urte hauetan nabari dela gero eta gehiago, eta gero guk so egin nahi diegu beste batzui ere, beste herrialde batzutan, edo Galizian, edo Katalunian, edo beste batzutan ere, nola ari diren nik uste dut begira ari garela denok, azken batean honetan ezin gelditu gara atzean, eta nik uste dut saiatu behar dugula euskaraz bizi nahi badugu, euskaraz bizi esaten dugu, euskaraz bizi nahi badugu, arlo guztietan sartu behar dugula, eta oso importantia da, gaur egun ikuste dut, ni bezalako batzu badira, behar bada gutxi ikusten dut juztenak, hola, pantailak eta asko begiratzen ez dutena, baina egia da gaur egun jende gehien ari dela pantailari begira, ez da lehen bezala telebista eta telebistan ematen dutena, orduan hori behar bada errasago izan zitekeen euskalduntzea, gaur egun ordea askoz ere plataforma gehiago dago, plataforma asko dago, eta bakoitzak ikusten du gainean nahi duen orduan, edo behintzat hori dirudi ez, aukera handia dugula, baina egia esan euskaldunok euskaraz ikusteko aukerarik ez dugu bat ere esan dezakegu.
Sartuko gara orain momentu batean sagrario horretan, baina hori baino lehen ba, garrantzitsua jakitea zer antolatu duten jardunaldi horretan bisket egitaragoa ezagutzea. Beraz, Kike, zure esku, zer da topatuko dugun egun horretan? Bai, bueno, hau eginen du Iruñean, Iruñeko aldezarrean, kondestable jauregian eta maiatzaren lauan, osteguna izanen da, eta goiz eguerdi osoko, bai? Bostean dugu, ez? Ez, lauan, arrazoi duzu. Bai, maiatzaren laua osteguna, hori bai, bai, hori da. Eta goiz eguerdi osoan izanen ditugu. Bostean ere norbaitek joan nahi badu, joan daitea. Ez, ez dut uste. Sagrario igual topatuko du bertan. Bueno, lehendabizi sarrera, eta lehendabizi gauza hau legearen aldetik nola dagoen jakiteko etorriko zaigu Jon Artatxoa Urtenetxe, abokatua. Eta zehazki Espainiako ikus-entzunezkoen lege oroko horreari begirada botako dio, baina euskaratik. Ez da hori hasteko. Gero, hain zuzen ere, bi hizlari izanen ditugu, eta horietako bat da, zuk aipatu duzun ekimen batekoa, pantailak euskaraz ekimenekoa da, ezta? Alex Aginagalde López, eta horrekin batera, Berriako kazetari bat Urtzi Urkizu, etorriko dira biak, eta, bueno, haien gaia izanen da, euskarazko ikus-entzunezkoen gaur egungo egoera eta erronka nagusiak, ezta? Aipatu duzu, ezta? Gaia plazan da, baina hain zuzen ere guk bultzada eman nahi diogu gai horri, ezta? Gaiari. Gero atxeden aldia izanen dugu, eta gero, sagrariok aipatu duen bezala, beste herrialde batzuetan zertan ari diren jakin nahirik, gonbidatu dugu Kataluniako pertsona bat. Torriko zaigu, Francisco Vargas Etxeberria, IZEK institutokoa da, hau da, kultur enpresen Kataluniako institutokoa, eta Katalunian gaia nola bideratzen ari diren, azalduko digu. Eta gero bideo baten bidez ere izanen dugu beste ekimen bat, Filmin Cat izenekoa han, eta horretan ari den pertsona batek bere testigantza azalduko digu bideo baten bitartez, ez da? Hori da. Eta gero bukatzeko, egun horretan bertan, mai ingurua, eta mai inguruaren gaia hain zuzen ere hori ezta, zer ekarriko liguke euskarazko streaming plataforma batek. Eta hor, hainbat lagun gonbidatu ditugu, beren ikuspuntua azal diezaguten, eta han izanen da esate baterako EITB, eta EITB-ren izenean Maite Goñi. Gero Biuse edo Bikoiztaileen erakundea ere izanen dugu, eta Xabier Alkiza etorriko zaigu. Gero Napar erakundekoa Gaizka Aranguren, Kanaldude da Baxena Farroan edo Mugaz Bestaldean Ipar Euskal Herrian lanean ari den tokiko telebista bat, edabide bat, eta ekipagoaga etorriko zaigu. Eta gero Tokikon erakundeak ere bere ordezkaria bidaliko du Iban Arantzabal, ez da. Orduan, bueno, hori xe da, ez da, goiz eguerdi osoan, jendeak galderak egiteko, bere ikuspuntua agertzeko ere aukera parada izanen du, eta hortxe egonen gara, kondestablearen jauregian, eta jakina, izena eman beharra dago, ez da, izena eman beharra dago, eta hemen, bueno, Euskaltzaindiak Iruñean duen ordezkaritzara deituz, eman daiteke izena, 9-4-2-2-3-4 telefonora, edo ere horko email elbide elektroniko batera, ez da. Hori da, eta da, Nafarroa ordez, abildua euskaltzaindia.eus. Iakiteko, toki ederra da, kondestablen hartu duguna, hori egiteko, eta gustatuko litzai guke, aretu hori jendez beteta ikustea, ez da. Ganden urtean, zer moduz, egon zen asistentzia aldetik? Poliki, bai. Uste genuen bezala txun ikuste, eta interesgarria izan zen, azken batean ahozko erabileraren inguruan izan zen, eta orain hemendik hilabete batera, edo hilabete pare batera, aterako da, argitaratuko da izan ziren txostenak edo, eta hortaz gain besteren batek ere bere ekarpena eginen du, eta beraz nik uste dut interesgarria dela, nahiz eta urte bat hurbil pasatua izan, txosten horiek eskuratzea eta lasai irakurtzea, ez? Orduan entzundakoaz gain, gogo eta egin ahal izateko.
Hortzen aipatzen genuen, goiz guztiko, beraz, egitaragua eta gero mai inguruarekin akituko dela, eta hortzen bagalderak ere egiteko aukera. Horra, aipatu duzukik, kontuat irutzen zaidala baitere interesgarria, guk horri momentu batean heltzeko, eta aipatzen zenuen, nola dagoen ere lege aldetik kontu hau, ez? Zeren, zein da afera hemen, ez dela hain erresa, hola nola nahi streaming plataforma bat egitea, edo akaso izanen da, orain etorri zait burura, egon zen eztabaida hori, ez? Hau da, streaming plataformek ez alduten euskaraz jarri behar, ez? Zerbitzuaren zati bat, badituzten edukien zati bat, eta halako kontuak izango dira akaso, jorratuko direnak? Bai, hain zuzen ere horrexegatik, ez da, ekarriko dugu, Jon Artatxo Hortenetxe abokatua, Ibaia edo erakundekoa, eta gauza zertan den azaltzeko, ez da? Bueno, hemen azken finean ikusten duguna da, ba hor batez ere azken urteotan zabaldu dira izugarri plataforma, Netflix edo beste batzuk badira, hor gainera modan boladan jar dira telesailak esate baterako, izugarri, eta euskaraz ez dago eskaintzarik. Zer dela da? Diru kontua da, edo ez da beharrean bultzatzen, legealdetik antrabarik ote dagoen, baina kontsumoa izugarria da, sagrariok esan duen bezala. Gaur egun, garai batean, pantalla handia zinema eta erdi tamainakoa edo telebista. Baina duela 15 urtetik ona, ba, ugaritu dira, era askotako pantalla ditugu, handiagoak, txikiagoak eta jendeak nahieran kontsumitzen du, baina hor euskarak ez du bere tokirik, ezta? Eta behar bada, ba, gizartea edo gure agintariak ere ohartarazi nahi gerituzke ere, horretan ere saia daitezen, ezta? Eta nik uste dut, lehendabizi, ba, askotan gertatu izan denen bezala, gure Euskal Herri honetan, jendeak plazaratu du gaia, eta gero, ba, agintariak etorri dira, baina horretaz ere hartu beharko lukete, ezta? Oso garrantzitsua dela, hain zuzen ere, ba, euskarak bere tokia ardezala, ba, arlo honetan. Kike, Iruñeko Komunikabe Fundazioan parte hartzen duzunez, hor, atzean nolabait ere bolo-bolo dagoen ideia, bada euskarazko streaming plataforma bat sortzea? Holako hipotesi bat, badakit, ez, Filming Kataluniako plataforma bat da, ez dakit alako hipotesi bat edo mai gainean dagoen, edo, bueno, hori asko pentsatzen dut, pentsatzen dut, batzuen buruan, edo asmotan hori izanen dela, ez da? Ha, baina hori nola egin, nola pentsatu, nola gauzatu, nola aurrera nola eraman, ba, haizu, hain zuzen, pentsatzen dut, ba, egun horretan egai, gai hori aterako dela. Bueno, hori da, azken finean hor dagoena, ez da? Bai, bestaldetik, esan behar da, hor parte hartuko dutela, arlo honetan zer esana duten talde askok, baina guztiak ez daude, badakigu badirela gehiago ere interesatuak egon daitezkenak, baina berezik ikusten den bezala komunikabideak daude alde batetik, eta nik uste dut hoiek direla eta itzultzaile baino bikoiztaleak eta hoiek dira igual berez holako proiektu bat aurrera eraman dezaketenak edo eta nik uste hoien saretze bat edo komeniko litzatekeela eta ja guztion artean ateratzen dugun zerbait nolakoa ez dakit baina nik uste dut horren inguruan gogo eta egiteko eta elkartzeko eta balio balin badu eta ba, nik uste dut interesgarria dela behintzat abia puntu bezala hori jartzea, elkartzea eta hortik aurre ja zer eman dezaken, ez? Ekikek esaten duen bezala, ba, seguraski batzuen buruan badago hori egitea eta ni ziur nago komunikabide batzutan ari direla aleginak egiten orain ez dakit bakarka egin daitekeen edo komeni den elkartzea Euskal Herri guztia kontuan hartzea eta Euskal Herri osoari begira egitea olako zerbait, ez? Badakigu gaur egun komunikabideak eta plataformak eta guztietara iristen direla, baina nik uste dugu gogoan izan behar dugula Euskal Herrian euskaraz behar ditugula alik eta tresna eta baliabide gehien. Ba, bueno, izuzen ere Euskal Herri osorako eta ekimen hau ba, asmorrekin ere antolatu dugu, ez da? Iruñan antolatua da, baina Euskal Herri osoari begira. Euskal Herri osoari begira, batzutan Iruñan egiten direnean gauzak badirudi bakarrik ba, Nafarroa garairako direla, baina ez Iruñan antolatua dago, Euskal Herri osoa kontuan hartuta, ez da?
gai hau interesgarria delakoz euskaldun guztientzat, hangoentzat, hemengoentzat, iparraldekoentzat eta hori ere azpimarratu nahiko genuke. Beraz gonbitea Euskal Herri guztietako pertsonei bat etortzeko maiatzaren 4an jardunaldi horretara, nola ez, ba Iruña delako Euskal Herriko hiriburua eta horregatik ez horretan brometan kontuz gazteiztarrak asaldatuak. Sagrario, bertze kontuak galtu nahi nizuen honen aritik, ez, akaso pixkat urrun eramaten digu, baina nik uste dut bai garrantzizko kontua dela honetan aritzen garenean, eta da, bueno, ze puntutaraino teknologia hauek eta streaming plataformak eta aukera bat diren euskararentzat ala gehiago izan diren zailtasun bat, ez dakit, akaso filosofiko egi jarriko gara, ez da, baina hor guk adiez, ahonditzera biltzen dugu, itzultzaile neuronala, ez, Elhuyarrena, eta, bueno, ikaragarrizko ba, tresna da, baina aldi berean erraten duzu, ez dakit hain errex erraten aldeen, bai, begiraz nola lagundu dion teknologia honek euskarari, edo aldiz erran beharko genuke, joe, ba, teknologia hauek ekarri dutena da batez ere, inglesa eta bertze, ez, hizkuntza haundi horiek nola baitere sartzea inolako ba, trabari gabe unat, eta ez, nola baitere hartu dute gure lurralde guzia. Orden, bueno, ez dakit, zaila ez da bai da, baina ez dakit nola kontsideratu behar den. Zalantzari gabe, honek bideratzen digu, lehen esaten dugun bezala, bideratzen du zabaltzea, izugarri zabaltzea, beste hizkuntza batzun sarrerare etortzea ona. Baina lehendik ere horrela gaude, hau da, hizkuntza gutxitua da euskera, eta beste bi hizkuntza hegemoniko izan ditugu beti gainean. Aipatu duzu itzulpen edo itzultzearen neuronala, orain jendeak erabiltzenen duena, ez da. Baina hori behar bada erdaldunek erabili beharko lukete euskaraz dagoena erdaratzeko. Baina euskaldunak egin beharko lukena da euskaraz idatzi. Euskaraz idatzi. Eta gero erdaldunek ez badute ulertzen, hor dute itzultzearen neuronala. Euskaraz dagoena gaztelania zemateko. Bestela, errazena da, ba, dena, bai, ez, itzultzaile neuronalak eginen digu, ez da, berak, idatziko digu euskaraz, kasu horrekin ere, utxa hundiak egiten baititu. Saia gaitezen euskaraz idazten, eta gero, bai, beste batzuek erabildezatela, ba, nahi baldin badute, hori da, nik zer dakit, ba, udal batek, bere jakinarazpenak bidaltzen dituenean, haizu, euskaraz bidaliko dugu, nahi badute, erdaldunek erabildezatela, ba, erdaratzeko, ez? Baina nik uste dut euskaraz sortu eta idatzi behar dugula guk, eta ez dena itzultzaile neuronalaren eskuetan utzi. Bueltatxo bat ematea, bertzenaz, ez? Egia da erortzen algarela horretan, bueno, idatzi gazteleraz eta jendeak gero itzuliko du euskarara eta konduz agian. Nik uste dut Euskal Herria ez dugula egin behar itzultzaileen herria, baizik eta sortzaileen herria. Hor dagoela gakoa, nik uste dut euskaraz sortu behar dugula al guztia, eta beste bada, beste batzuk egiten dutena, beste toki batzutan, hori gureera ekarri nahi badugu, orduan bai euskeratu beharko dugu. Modu batez edo beste, eta nik uste dut bide bat baino gehiago dagola, itzultzaile neurolan nalaz gai, badira beste itzultzaile batzuk, badira bikoiztaleak, lehen esan duguna, orduan, aukera bat baino gehiago badugu, ez dugu nahita nahi ez, idatziz egin behar gainera. Ahoz ere egiten aldugu, eta aukera guztiak egiratu behar dira, eta batez ere guk sortu egin behar dugu, gureak euskaraz sortu behar ditugu, eta besteenak bai ekarriko ditugu euskarara. Eta beraz beharko dugu bitartekoren bat erabili euskarara ekartzeko beste batzuk sortzen duten hori. Kasuan gike eta iritzi pertsonal erabatekoa, baina aipatzen genuen kontu horrekin, ez, teknologiak eta atzera buelta egingo bagenuke, ez dakit, 80. Markadara, eta pentsa baduzula hor botoi bat, palanka bat errateko, bueno, streaming plataformak sortuko dira edo ez. Ez dakit ze aldetara. Bueno, haizu mundua badator eta munduak aurrera egiten du. Eta gauzak, ba, bueno, ez dakit datozen bezala hartu behar diren, baina ezin diozu kontra egin horri, ez da? Esan nahi dut hori etorri zaigu, eta baina 80ko hamarkada hartan, ba, behar, seguraski etxean, ba, telebista bakarra, eta ez dakit nik bikate, gehienez hasieran, gero pribatuak eta hasi ziren, Euskal Telebista hasi zen, garai batean, ba, erdaraz baziren bikate, edo alde honetan mintzat bikate, eta Euskal Telebista hasi zen. Handi gutxira,
beste erdarazko kate pribatuak sortu ziren. Hala ere, Euskal Telebistak urte batzuetan ikuste dut bere eginkizuna bete zuela. Eta balio izan zuela jendea biltzeko, ezta? Eta behar bada, ez da ginik eredugarria ote duen, hala gertatu zen, Goenkale telesailaren garaian, jende askok ikusi zuen hori, ezta? Gero, ba, asko zele pantaila gehiago agertu ziren, mugikorra dela, bestelakoa dela, eta ia da, bueno, ba, kontsumitzeko moduak aldatu dira, nahi eran, eta Euskal Telebista hortxe gelditu da, bera bakarrik, ez da, hor ez da garapena izan, ez da, hor Euskal Telebista hor dago, beste ez da baida bat sor genezak Euskal Telebistaren inguruan, baina erdarazko eskaintza izugarri zabaldu den bitartean, euskarazkoa ez hor gelditu da, ez da, eta hain zuzen ere, ba, saiatu beharko guneke, euskarazko eskaintza behar bezalakoa sortzen, eta behar bezalako edukikiak ba, eskaintzen ez da. Pero gertatu dena da, orain leia aise handiago dela. Nola baitere ez, lehenago igual, baziren telebistan, ez da gitez, kate bat euskaraz eta sei gazteleraz, baina internet bidez baduzunean sarbidea, baduzu euskarazko eduki batzuk, baina gaztelerazkoak, baituzu mundu osokoak eta Latinoamerikakoak eta toki guztietakoak, ez orden, akaso leia nola baitere gordindu da, akaso horretan nahiko txo. Ba, bai, leia izugarria da, orduan eta hor bat daude hizkuntza nagusiak, eta bastakit, lege aldetikan, eta guza guzien aldetikan, ba, sekulako abantaila dute hizkuntza handi horiek, ez da? Eta euskarari behar bezalako bultzada eman beharko litzaioke arlo honetan ere, ez da? Bai, egia da, Euskal Telebistarekin batera, ba, tokiko telebistak abiarazi zirela, eta gainera beren eginkizuna betetzen dutela, eta garrantzi handikoa gainera, baina hori, pixkat orain, mugimendu berri honetan, esate baterako, ba, esan duguna, ez da? Nola edo ala, saiatu behar dugu, ba, aurrera eramaten euskara arlo horretara ere bai. Por cierto, Sagrario, ez dugu erran, baina honek gainera aditu, ez? Eragiten gure ahozkotasunean eta gure euskararen erabileran, zeren horra, ez? Atera dire azterketa batzuk eta nola nerabezaroan batez ere erabilera jeisten da edo ez da berdin mantentzen, naiz eta ezagutzak bai egiten duen goiti, ez? Ordan, bueno, egia da segurazki ere hor pantailek badutela zer ikusi handia, ez? Erran nahi dut ari duela eragiten gure eguneroko erabilera horretan. Ba, garbi dago eragina gauza guztiek dutela eta momentu honetan lehen esan dugun bezala gazte eta nerabeak esan nuke, baino eta aurrak, baina baita helduak ere, ba pantailaren menpe bizi garela neurri handi batean eta beraz hor nahita nahi ez sartu beharra dugu. Gero erabileraren eta nik uste dut hor gauza asko dagola esateko, eta ez da bai datzeko ere bai, ja, erabilera uste baino handiagoa den, nahi baino handiagoa den, txikiagoa den, hor badira usteak, nahiak, eta hainbat gauza ez, orduan, ni horrez nintzatik sartuko hainbeste, justo pantailak indar handi hartu duen une honetan jeitsi den erabilera. Ez dut uste hori denik, eta behar bada, erabileran era egiten duten beste gauza askore egonen dira, baina noski honek baduela bere eragina, esaten dudan bezala, ba, azken batean, gehienak, nik uste du jende gehienak, egunean buruan, pantailaren batera joko duela oso maiz eta behar bada orduak ere sartuko dituzte batzuk. Beraz, eragina badu. Badu ahozkoan eta segurazki orokorrean, euskararen beraren horrengatik da importantea euskarak hor ere toki bat izan dezan. Segurazki ere haunitzek basatuko dute denbora gehiago jendearekin solasean baino, hori da. Pantailarekin solasean, beraz, pentsa ze eragin. Hori da, hori izanen litzateke beste gogoeta bat, ja zer gizarte mota egiten dugun, ja ahozkoari ze garrantzi eman behar dugun, jendeen arteko harreman zuzenari ze garrantzi eman behar dugun, aurrez aurrekoari, eta hori dena baino bestaldetik hor daude, eta erabili behar dugu gure onerako izan daiteke neurrian erabili behar ditugu pantailak, eta hor sartu beharra dugu nahi eta nahi ez. Horrengatik hor eskasi handia dugu, eta
erabilerari ez dio bat ere lagunduko, jendeak hainbeste kontsumitzen badu pantailaren bidez, guk pantailetan euskaraz deusez izatea. Orduan, nahita nahi ez horrek erabileran, prestigioan, eta azken batean ezagutzen ere eraginen du, arlo guztietan eraginen du pantailan guk ez irekitzea bide bat euskaraz kontsumitu ahal izateko. Zagitkik ezuek komunikabide fundaziotik ukitu duzuen nolabait ere sartu zareten mundu txorretan zerbait ere, ez dakit interneten munduan, ez, gure fundazioak helburu garbi bat dauka, eta da ba, euskarazko edo ahozko ondaria edo zabaltzea zentzuri zabalenean, ez da? Ahozkotasuna izan daiteke, pantailen mundua, baina hori da gure helburua. Beste batzuek egiten duten ekimena ba, laguntzea edo bultzatzea, edo guk gerorrek beste batzuekin batera ba, ekimenen bat edo abiaraztea, ez da? Baina zehazki pantailen munduan eta ez da gure eginkizuna, zuzenekoa, ez da? Zugu kike youtuberrik, oraingoz. Ez. Bueno, nordaki. Ez. Hori da, ez lehenago ari zineten, ez da, garai batean pantailatxean, baina orain denok daramagu kolkoan. Ez da, pantaila txiki bat, eta orduan ari begira gaude. Ez da, mezu ez da gizer, edo bideo auta beste, edo teleseriak ere bai. Ez da, hori da beste kontu bat, batzez ere ez da ginik, gazte jendea bakarrik ote den, baina edo helduek ere ikusten duten, baina tele sailak edo ba, pantaila txikian ikustearena ere hori zabaldu da, ez da? Ez dakit horrek zer nolako kaltea egin diezaioken gero ikusmenari, hori beste kontu bat da, ez da? Miopia gora egin, hori ere bai, alaxen da. Ez da, hori da. Eta ez du, karo, hemen streaminaren kontua jorratuko da, baina baita ere pantailekin zer ikusia duena ez da bakarrik telesailen edo olako edukiena, baizik eta nola erran, softwareak berak, ez, euskaratzen diren edo ez, ez, Windowsa euskaraz dagoen edo ez, akaso horretan ja, ez dakit, ez, pauso gehiago eman direla igual, baut sentsazio, ez dakit, eh? Bai, bueno, nik uste dut, bai ez dakit denek, baina aukera hori badago euskaraz ere, ba, zure softwarea jartzeko, edo euskaraz emateko, nik uste, eh? Baina horre ere nik uste du lehen aukera zela izaten askotan eta horre ere badagola zer egina, baina jardunaldi bada goiz batekoa beraz hemen gauza asko ikusteko aukera hundirik ez dugun ikuste gehiago dela, batez ere telesailak eta holako gauzen inguruan ja guk zerbait zer egin dezakegun edo ditugun hori, lehen esan bezala, gu sortzen alditugun, kanpotik etortzen zaizkigunak nola ekarri behar dugun euskarara, azken batean euskaraz jasotzea alik eta gehien da nik uste. Eta euskaraz sortzea alik eta gehien. Ez dugu erran, baina euskal zinema ere momentu nahiko on batean dago, ez? Hoi ere bai, ezagit irati ikusteko gera izan duzuen. Bai. Baina nik uste dut denakin gauza guztiekin gertatzen zaigula antzeko zerbait. Tokatuko zaigu esatia ja iratiren kasua ez dut esaten, baina orokorrean euskal zinema hola dago, bueno, Euskal Herrian egiten dena kaso, euskeraz egiten dena zenbat, hor badago ala ere hemen egiten dena euskal zinema da, bueno, eztabaida hori oso zaharra da, eta nik uste dut oraindik ez dugula gainditu, ni garbi dut euskaraz koa da euskaraz egiten dena. Beste izaten alda Euskal Herrian egin dena, baina ez euskaraz egin dena. Orduan ikusten dut guri interesatzen zaigula bai zinean, bai beste edozein medioetan edo euskaraz sortzea ahalik eta gehien. Orduan zinea ere ba, garbi, ba, bueno, baditugu hainbat zuzendari, hainbat edo ez dakit, beste arlo batzutan aktoreak eta abar euskaraz ari direnak, baina nik uste dut gehiago indartu behar dugula oraindik hori ere. Bueno, ahi dire horre ere gauzatxok egiten, horra aterazen nola zen Estibaliz Urresola da, 20.000 espezies de abejas edo, eta horre Berlin estrena dutzen, baina betikoa, ez, hoixen da kontua. Baina horre ere euskarak... Hori argi dago, sagrario pesan duena. Euskarak badu tokitxo bat, baina.
gauza bada Euskal Herrian egiten dena eta beste bat euskaraz egiten dena. Kontu. Eta orduan hori begibistakoa da. Hori hala da ta ni ere bat natorrera bada Serrario kadirazio denarekin. Irati, ikusi duzu, Kike? Bai. Zer mozkoa, valorazio txiki bat. Bai, bueno, ba, esate baterako joan nintzen eta azpidatziak erdaraz. Esate baterako. Ez, ba, badakit nun baiten, edo zenbait ez dakit, azpidatzirik gabe eman dutela. Bai, eman dute. Ez dakit nun, baina, bolo, joaten zara eta zergatik ez eskaini claro, solasa, ez? Eta azpidatziak Hoi, Paul Urquijok errantzigun, zuzendariak errantzigun, hori zinemaren, beraren, osea, salaren erabaki omen dela. Bai, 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 izan daiteke. Haiek erabakitzen altzen euskeraz eta zein ez, baizik eta golen zinema batek erabakitzen omen. Ez, ongi dago, eta ia, ba, hasiera honek ez, baina honek, ba, segida hobea, ote duen, ez da? Hori da gauza. Euskara ederra, ikusten zena pelikula horretan? Bai, nik uste dut ongi ari zirela, eta bai, orain berriki zein ikusi dut besteren bat, eta ez dugu gogoan, orain txe, eta euskaraz ari ziren, eta gainera oso erregistro diferenteak erabili zituzten, eta ba, ongi. Gainituko zuten, bai. Zure azterketa, Sarrari. Bueno, nik azterketa egitera ez noa inora, eta gainera nik uste dut importantena dela euskaraz egitea. Eta gero, noski, guztiok badugu zerro betu eta saiatu behar dugu horretak. Streaming kontu ez zaritzeko jardunaldiak, maiatzaren lauean, aipatu dugunez, ba, hortxen goizeko egitaraua badugu, eta eguerdian baitere, kontutxoa, gero, ba, hor batzu joanen dira elkarrekin bazkaltzera eta kontu kontari ere jarraitzera. Ba, afera, garrantzitsu hau euskarari dagokion honetan, nola ari duen aldatzen jendartea, nola eragiten ari dion gure hizkuntza honi, ba, pantailak eta zehazki streamingaren afera jorratuko dute, aipatzen genuen moduan, Euskaltzaindiko ba, jagon saileko sagrario aleman izan dugu, hemen ba, honetaz horasean eta Iruñeko Komunikabideak Fundazioko Kike Díaz de Ulzurrun honetaz, ba ere, haien iritzia eman ez, berazkik eta Sarrario eskerrik asko gurean egoteagatik. Bai, zuei. Bai, zarongi. Eta ikus ditzagun orain, Barainain, Berriozar eta Iruñeko udaletako albisteak. Barainaingo udalak jakinarazten du, zirkulazio zerga eta pasabideen tasak borondatezko ordainketa egiteko epea 2023ko maiatzaren lauan amaituko dela. Berriozarren udaltzain laguntzaile lanetan aritzeko izengaien zerrenda bat hautaproba baten bidez osatzeko deialdia gero Berriozarko udalean sortzen diren beharren arabera aldi baterako kontratuak izateko epe hori atera da eskaerak egiteko epea 2023ko apirilaren 14-28ra izango da, beraz oraindik ere egun batzuk daude izena emateko. Hortzegun honetan hasiko da Iruñean ostegun eta hortzira Alferrak programaren maiatzeko eta ekaineko 24 jardueretarako izen ematea 65 urtetik gorakoentzat. Saioak independenteak dira eta plazak 010-9948-0100 telefonora egindako deiaren urrenkeraren arabera betetzen dira, erroldatutako pertsonek lehentasuna dutelarik. Horrez gain, Iruñeak Tomas Caballero UPN-eko zinegotziaren hilketaren 28. urteurrena gogoratuko du maiatzako lehen astean. Bertzeak bertze kondestablen erakusketa bat inauguratuko da eta udaletxeko ezkaratzean busto bat aurkituko da. Eta azkenik Iruñeko herritarrek 2023ko Sanferminetarako kartela aukeratu ahal izango dute hortzegun honetatik maiatzaren bira arte 10 lan finalisten artean. Segurtasuna indartu da bozketa telematikoan berrespen prozesu baten bidez, boto bakoitzaren benetakotasuna bermatzeko.
Ba, gaurko elkarrizketa interesgarria irakurle zale direnentzat eta irakurle zale akaso ez, baina horretan ba kuriositatea edo horretan ba denbora gehiago eman nahiko zuten hoientzat ere bai interesgarria izan ere, ba liburu irakurle talde hainbat daude hementxe Iruñerrian eta Nafarroan orokorrean eta gaur hoietako bat ezagutuko dugu Ines Castellaren bitartez izan ere bera da Nafarroko liburutegiko euskarazko irakurle taldearen koordinatzailea eta baitaren Nafarroko Ateneko euskara sailean hor ibiltzen da buru belarri lanean eta bueno berarekin egingo dugu pizkete errepaso txiki bat irakurle talde hauen inguruan eta bueno ba zelan egiten duten eta nola hurbildu gaitezken ere interesa izan ezkero ba ona irakurle talde hauetara beraz Ines hortzen zaude pantailaren beste aldean Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ines, aipatzen genuen, Nafarroko liburutegiko euskarazko irakurle taldea ba, sortu zen utela, nola sortzen da taldea? Ba, talde hau sortu zen duela ja, ba, 7-8 bat urte, izango da, ba, bai, holako zerbait. Sortu zen, Nafarroko liburutegian, ba, zeudelako hainbat gaztelerazko talde, eta posalako batean, ba, ez ditzen iasi koordinatzaile bezala, baina bain taldea dagoen emakume ma, potente bat, bueno, pues esan zuen, pues, gaztelerazko taldeak baldin badaude, zergatik ez euskarazko bat, gainera bat zeuden Iruñan beste liburutegi batzuetan, bat zeuden euskarazko taldeak, eta horrela, bueno, ba, pertsona batek planteatu zuen, euskarazko talde bat sortzaren posibilitate aukera, eta horrela sortu zen, ba, duela 7-8 urte. Orentzen ez naiz akordatzen eta lehenbiziko urtea pues beste pertsona batek koordinatu zuen eta aurrengo urtean hasi nintzen ni koordinatzen. Orduan badaramazkit ba 6 bat urte Nafarroako liburutegiko euskarazko irakurle taldea koordinatzen. Eta gero aparte Ines bada Ateneoak ere bai badu bere irakurle taldea euskarazkoa. Bueno, Ateneok dauka euskarazko poesia taldea. Ez da irakurre taldea berez, baina bueno, ba, poesia irakurtzen da, errezitatzen da, bertako parte hartzaileek poesia idazten dute batzuk eta aukera daukate ba taldean ere beraiek idatzitako poesia irakurtzeko eta denen artean partekatzeko eta bueno, bai. Hortan ere ba nabil koordinatzaile o saltzatzen o saltzan hasten edo dana dalakoa egiten. Ba, hortxe baitere, Ateneoan, bueno, pentsatzen dut erekia dela, Ines, norbaitek nahi izan ez gero, poesian ba, gehiago aritu, bere ideiak partekatu eta gehiago zagutu, pentsatzen dut, ateak zabalik egonen direla. Bai, noski gaina, Nafarroko poesia taldea, talde irekia da. Horrek, esan nahi du, ez daukazula zertan izena eman beharrik kurtso hasieran, ba, bertan parte hartzeko, ez? Bueno, pues, zera boletinean edo horren berri edukizkero, bueno, esango dut, hilabeteko azkeneko aste arte eta biltzen gara. Gainera, bertan edo online sartzeko aukera ere badago. Beraz, bueno, pues, norbaitek horren inguruan irakurtzen badu eta hilabete horretan landuko dugun poetaren inguruan ba, jakin mina sartzen maldin bazaio, ba, aukera dauka online sartzeko edo Ateneora bertaratzeko eta bertan entzule bezala egoteko ere, zergatik ez, baina bueno, gerturatzen denak parte hartzen du. Beraz, bueno, ba, hemendik animatu jendeari ba, etortzeko eta bintzatuko ezagutzeko eta bueno, gustatzen baldin bazaie ez eta ez bazaie gustatzen, ba, aukera daukate berriz ez etortzeko eta listo ez da gertatzen. Ez da dirurik ordaindu behar, oraingoz behintzat. Oraingoz ez. Barkatu askeriko asti zuten zun. Ez, tonteria, erraten ez dela hipotekarik behar oraingoz, ez dela garesti egi. Oraindik ez, ez, oraindik ez. Ja, aurrera begira ikusiko, baina oraingoz ez. Nire poesia baloratzen delik, ez, merkatuan sartzen delik logika horretan inez, orduen igual garestitu beharko duzu eta jarri sarrera. Bai, ea, bueno, egia esan ni posin nago, ez? Iruditzen zait egoera kaskarragoetan egon dela poesia eta euskal poesia, ze, bueno, badago gazte jendea poesia idazten ari dena, poesia ona, eta bueno, okerrago egon izan duela.
Bai. Beraz, aipatzen genuen hilabete bakoitzeko azken aste artean biltzen dela kasu honetan poesia, ez? Irakurle talde hau eta bai. Nafarroko liburutegiko irakurle taldea berriz, bueno, ze maiztasunekin elkartzen bai. Da. Nafarroko irakurle taldean elkartzen gara hilabete bakoitzeko lehenbiziko aste arteetan. Orduan hor dinamika pixkat desberdina da, ze Nafarroako bueno, euskarazko irakurle taldean euskaraz idatzitako denetariko liburuak irakurtzen ditugu poesia kenduta. Poesia batzuei zaila egiten zaielako eta bueno, poesiaren inguruan beti ondelakolako zera bat eta horre, bueno, pues egiten dena da liburua hartu, Nafarroako liburutegiko sareak badauzka lote batzuk prestatuta irakurle taldentzat, beraz liburuak banatzen zaizkie irakurlei, etxera eramaten dituzte, hilabete horretan zehar bakoitzak bere etxean irakurtzen du liburua, eta elkartzen garen egun horretan, ba, liburuaren inguruan aritzen gara izketan. Liburuak iradokitzen digunaren inguruan, edo idazlearen inguruan, edo, bueno, pose, beti liburuaren inguruko zerbaitetaz. Baina nik irakurlei beti esaten diet, asmoa ez da liburua osorik irakurtzea eta nik koordinatzaile bezala asmoa ez da nik galdetzea 35. orrialdean 3. parrafoan zagartzen du. Asmoa da, bueno, ba, liburua norbaitek hori esaten dut pixkate adierazteko norbaitek liburua ezin izan baldin badu hilabete batetan osorik irakurri, pues dena delako harengatik horrek ez duela esan nahi, ezin duela egun horretan taldera etorri. Noski bai, ez etorri daiteke eta aparte hartu dezake eta, bueno, hobe da liburua irakurria ekartzea, baina, bueno, pues, nahi zean baina ezin baldin bada, ba, ez ez pasatzen. Da, liburuaren aitzaki, kakotxartan aitzaki horrekin, ba, elkartzea eta tarte atxegin bat pasatzea, ez? Guztion artean eta atxegin, zerbait atxegin egitea. Zer uste duzu, Inez, ekartzen duela, zer aportatzen du alako irakurle talde batean egotea, nola baitere errateko etxean zun bakarrik irakurtzen ba, lortu ezin duzuna edo, zer gehigarri badu horrek? Batetik, euskaraz aberastasuna, irakurtzen ikasten da baita euskara, eta bestetik, gogoetak partekatzea, ez? Edo, bueno, pues, zuk zure txean ikusi ez dituzun gauza batzuk, ba, bertan ohartzea beste batzuek ikusitakoarekin ohartzen zarai, ba, pues, egia da. Olako bakoitzak egiten dituen hausnarketak edo gogoetak elkarrekin partekatzea oso berezgarria da. Bueno, bakarrik konturatu zaren gauza askotaz, ba, besteekin partekatuta oar, bueno, konturatzen zara, eta horrek ere aberestet zaitu, ez? Aixialdi gainera, iruditzen zait nahiko, bueno, ez dakit, inkluso jasangarri arran behar nuen, baina jo, ze aixialdi ederra, ez? Liburu bat bakarrik hartu eta ez, solastea, horregotea partekatzen gauzak, ez dakit, inkluso, bueno, kaso honetan da Nafarroko liburutegia, baina kafe bat hartzen ere izan daiteke, eta jo, ez, ze gauza ederra joan beharrean izer dakit, ez? Zentro komertzial batera eta hor dirua gastatu eta bakitzer, ba hortxe gustora ez da bai da, gai bat hartuta, gainera, bueno, ba, beti ematen dizkizu hausnarketa berriak eta alakoak. Bai, eta aurreko batean galdetzen zen idan bezala, normalean inork ez du galdetzen aber zergatik Shakirak idatzi duen ez dakize kanta, ez? Aurreko batean galdetu zen idan eta utzu zen idan nola pixkat eskolokatuta. Ba, hori, irakurle taldeten ez da olako dikertzen. Eta Shakira irakurle taldean. Hori, ez da olakorik izatea. Olako lubaki bat da, ez? Trintxera bat, eskapatzen. Bai. Inez, ze liburu ez dakit adibidez jorratzen ari zarete hilabete honetan, ez dakit azken aldian bat ematola buruan nagu ideia bat egiteko bat, ze motako literatura lantzen den. Bai, ba, aurten pixka bat, ba, pixka denetarik, ez? Generaldetik pixka denetatik irakurri dugu, baina adibidez, irakurlei, ba, bueno, gustatu zitzaiena eta hitz egiteko parada eman zuguna izan zen Moio. Adibidez, bueno, ba, bere buruaz beste egin zuen pertsona transsensual baten inguruan, bueno, benetan gertatu zen zera baten inguruko saiakera moduan idatzetako liburua,
kataluniarrena, eta bueno, pues horrek, bueno, jendeari gustatu zitzaion, eta aukera eman zigun, ba, hausnarketa eta izkitaldi aberats bat, baterako, ez, sai horretan. Gero, azkeneko irakurri duguna, ze euskaraz irakurtzen ditugu, bai berez euskaraz idatzitakoak eta baita itzulitakoak ere. Azkenekoa irakurri duguna izan da esadiorik Richard Chandlerrena, novela beltza, potentea, baina bueno, horrek ere erakusten du gaur egun euskaraz irakurtzeko irakurri daitezkeela literatura klasikoan daudena beste pues, obra potente, ez? Eta Richard Chandler, ba, bueno, klasiko bada novela beltzan. Ba, hori ekarri dugu baita ilabenta hontan horren inguruan aritu izan gara, besteren bat horrela jendari gustatu zitzaiona, Garazi Arrularen gu orduko hauek, bueno, hori ere Nafarroan eta Iruñan ere kokatuta dagoenez, ba, bueno, gertutasun horrek eta bueno, pues hor ipuin txiki hoien inguruan, ba, bueno, sortu ziren ere pues horrelako osunarketa eta zera batzuk, eta bueno, ba, interesgarria bertako idazle bat, Nafarroan kokatutakoa, gaztea, liburuarea interesgarria, ba, pixka bat denetatik. Gero, pentsatzen ari nintzen inez, irakurle talde batean egoteak ere, nolabait laguntzen aldizunela disiplina txiki bat hartzen irakurtzeko orduan, zeren, bueno, egia da igual, ez da egit, ez, akaso zu inez, ba, irakurle amorratu da zara, eta orduan ez duzu beharrik horretan, nolabait ere jartzea eta disiplina bat izatea, baina egia da, igual, ba, ohitura galdu dugula irakurtzekoa, ez, eta, bueno, igual, azten gara liburu batekin, gero erdizka uzten dugu, bibaten gara sare sozialetara, ez da gizar bak gizar, ez. Eta, kasu irakurle, talde batean egoteak, ba, ematen dizu nola erran, ez, impulso hori edo motibo hori errateko, ostra, ez, jarri behar naiz, eta irakurriko dut, nolabait ere laguntzen du horretan, disiplina txo hori ere bai izaten, ez. Bai, de hecho, gainera, irakurle batzuk hori, horrega, bueno, arraizoietako bat hori izaten da, ze batzuk esaten da, eske bestela ez baldin badut, bueno, hori ez, kompromiso hori hartzen, ez nuke irakurriko ba hori disiplina batekin, ez? Orduan, bueno, ba, irakurle taldera etortzeko arrazoietako bat, jendeak aipatzen duen arrazoietako bat hori ere izaten da, ez? Nahi dutela irakurri, baina konpromisoa edukita, ba, osorik irakurriko dutela, edo ez dutela orain hartu orain utzi eta, bueno, zuk esan duzu zera horiek, ez? Eta, bueno, bai, hori, bai, irakurle batzuk hori aipatzen dute, hori aipatzen diate. Izena ematen dutela, pixka horregatik euskeraz irakurri nahi dutelako, baina ez baldin badira jartzen, ez dutela egiten. Eta, bueno, hori ona da, eh? Ez, azkeneko kontu bat, seguro norbait ere pentsatzen dagola, jo, agian bai animatuko nintzateke, alako irakurle talde batera, baina badakizu, beti ematen du bizkat, ez dakit, errespetua, bueno, ba, ja sortua dagoen talde batera hurbiltzea, ez dituzu ezagutzen horko pertsonak, eta, bueno, ahonditzetan horrek botatzen du, ez, atzera botatzen du gibela. Tordoen, ez dakit, ba, ze mezu emango zenion, ba, hor, zalantzetan dabilen norbaiti, ba, gonbidatzeko hurbiltzera. Ba, ez beldurrik ez izateko. Ez da bola inungo arazorik. Guztiak beti ongi etorriak, oso giro polita eta atsegina sortzen da. Ez dago irakurtza gustatzen baldin bazaizu euskarazko irakurketetan sakondu nahi baldin baduzu eta gogoa baldin baduzu, ba etorri eta ez beldurrik izan ze oso giro polita sortzen da. Zo, bueno, ba, enlere taldean, o, Nafarroko liburutegiko euskarazko irakurri taldean, pues, egon dira sartu eta atera, ze, bueno, pues, bakoitzak bere bizitza pertsona dauka irakurketa aparte, eta sartu eta atera, sartu, batzuk sartu eta bestatzuk atera egin dira urteguetan zehar, eta ez da arazorik egon. Egoan, lehenbiziko zaioan, ba, pixka bat zerago, baina biharrengoan ja martxartzetzaio eta denak berdin, ez dago. Ez da, hori ez luke arazo bat izan behar. Gainera, suposatzen da... Gehiegi jakitera. Ez da, ez. Ez da, jantzia egon behar literaturan edo. Ez. Ez, gainera asmoa ez da, asmoa da, ba, hoi, aurretik izan dudana, ez? Tartea txegin bat igarotzea pixkan liburuaren inguru horretan.
baino ez da zertan, ez zertan aditu esan behar, edo zein etor daiteke gainera, bai, teorian eta praktikan ere pertsona heldu 18 urtetatik gorakoak dira, beraz, pertsona helduak izan da, bueno, ba, jakin beharko genuke, o beldur hori daukagun beldur hori kontrolatzea erresago izan beharko luke, ez da berdin aurra izatea, nera izatea edo ja heldua izatea. Hori teorian esatea erresa da, gero praktika pues, pertsona bakoitza den bezalakoa da, eta bueno, pues hori, baina bueno, esan dut ez dela, ez zaiola beldurrik eduki behar hori, ez delako zerbait oso akademikoa edo jantzia edo zein personak hartu dezake eta parte hartzen du, esan dut eretatik dagoela. Eta guztiak ongitorriak, errespetatuak, eta, bueno, por supuesto, ez da? Baina, bai. Kontaktuan jatzeko, Inez, azkeneko kontua, ez dakite Nafarroako liburutegiaren bitartez, edo nondik iristen alden zuen gana? Bai, ba, Nafarroako liburutegira jo, eta beraiek jarriko zaituzte harremanetan erekin, edo, ze, bueno, euskarazko irakurle taldeak badaude Iruña osoan zehar liburutegi gehien, ozera, Zibikan eta kulturetxe gehienek badauzkate. Beraz, segun omuz izare, pues igual hurbilago daukazu besteren bat, baina dena dela, Nafarroko liburutegira deitu ezkero, bertan emango dizuete, odiete, beharrezko informazioa, eta berez erazkero, ba, nire gana bideratuko dituzte, eta nik ere, ba, nahi duen ari emango diot behar duen informazioa. Ez baitean, iristen zaizkitolako galderak, eta bueno, ba, lasai, ez da, arazorik ez, nahi duten informazio guztia emateko. Ba, hortzen, gonbite horrekin geratuko gara, Nafarroako liburutegiko euskarazko irakurle taldea, nola bitzen den, hilabeteko lehendabiziko asteartean, ba, liburu batez gozatzeko horretaz ba, hausnartzeko, eta bueno, ba, goitzaren ba, pentsaerak partekatzeko, modu atsegin batean erraten zuen moduan Inesek, azkenean helburua baita ba, irakurmenaz gozatzea, kasu honetan euskaraz. Eta baita ere, ba, jakin dezagun, poesian ba, bereziki, ba, ez dakit ez, jarduteko gogoa duten hoientzat, ere bai, badagoela aukera, baina kasu honetan Ateneo, Nafarroko Ateneoan, eta bueno, ba, gainera bi hauen koordinazioan eta zubilanak egiten eta bar, ba, hemen txen, Inez Castiella gaurkoan gurean egon dena, eta plazer handiz gainera berarekin solasean, beraz, Inez eskerrik asko gurean egoteagatik bertze behin, eta ikusko gara, zuhazki Inez. Bai, eskerrik asko zuei, eta nahi duzuen arte. Bai, agur. Hementxean hortzegun honetan eskaintzeko genizuena, bihar ere hortziralean hemen izanen gaituzue, plazer baduzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.